Hemen aztertzuko dugu ziurgabetasunaren printzipioa formalismoaren barruan. Hau da, denok ezagutzen dugu Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioaren adierazpena, zera dugula, delta x, hau da, xen posizioaren ziurgabetasuna bider delta p, h barra zati b, baina handiagoa edo berdina izan behar dela. Asko erabilia da, agian mekanika kuantikoaren adierazpenik famatuena eta misterizoena izan daiteke ere. Baina gauza da, bakarrik ziurgabetasun hause X eta P-rekin dago lotuta. Hau da, beste bi edozein magnitude nahi dugun zehaztasunez neurtu egin dezakegu, agian somatzen duzuenez, ez. Eta izatez badago ziurgabetasunen printzipio orokortu bat, non edozein A eta B magnitudekin lotuta dagoena, eta asko zer orokorra dagoa dana, zer esanik ez da aplikagarria dana, edozein magnitude fisikoekin. Eta honek duen adierazpena ondorengoa dugu. A magnitudearen ziurgabetasunaren karratua, bider beren ziurgabetasunaren karratua, izan behar da handiagoa edo berdin, minus bat zati lau, A eta beren arteko trukatzailea, A eta B magnituden arteko trukatzaileen batez bestekoaren karratua. Hau da, uin funtzio bat izan da, uin funtzio horri dagokion A-ren ziurgabetasunen karratua, bider beren ziurgabetasunaren karratua, izan behar handiagoa berdin, minus bat zati lau, A eta beren arteko trukatzailearen batez besteko hori kalkulatuta uin funtzio horretan ere, horren karratua. Berriro, hemen txagertzen zaigu trukatzailea, ez goratzen zuen nola aipatu genuela, trukatzaileak ez da gauza bitxikeri bat baino gehiago dala, eta badauka bere ondorio fisikoak, adibidez, ziurgabetasunen printzipioarekin lotuta dagoena. Zera egingo dugu? Frogatuko dugu. Benetan, frogapena nahiko erraza dugu, nahiko erraza egingo dugu. Horretarako erabiliko dugu eragileen algebra. Eta nahiko lerro gutxitan egingo dugu horren potentia den frogapena. Horretarako egingo dugu frogapen hori pausuz, eta hainbat puntu aztertu behar dugu, azkeneko frogapena lortu baino. Lehenengoa, ez dira horren beste, lehenengoa. Demagun magnitude fisikoa dugula, horrekin zer esanik ez, dauka erlazionatuta eragile bat. Eta eragile hori derrigorrez hermitikoa izan behar du. Gauza bera gertatzen da, beste B magnitude fisiko batekin, horrekin lotuta daukagu B eragilea eta eragile hori hermitikoa izan behar du. Definituko dugu, beste eragile bat, honekin lotutako bi eragile, lehenengo eta behin, delta A dana, eta hause dugu, A eragilea, minus A eragilearen batez bestekoa, zer esanik ez, uin funtzio batean kalkulatutako, egoera batean kalkulatutako batez bestekoa. Hori alde batetik eta gauza bera B eragilearekin. Delta B eragilea dugu B-ren eragilea minus B eragilearen batez bestekoa egoera batean kalkulatuta. Bi batez besteko horiek, azpimarratu behar dugu azken finean zenbakiak ditugula, ez direla eragileak. Orduan, zer esanik ez, A eragilea eta B eragilea hermitikoak badira, delta A eta delta B ere hermitikoak dira ere. Hau izan da, oso erraz frogatu dezakegu, hauen arteko trukatzailea, hau da A eta Bren arteko trukatzailea, eta delta Bren arteko trukatzailea berdina dugula. Hau frogatzeko egin behar duguna da trukatzaileen definiziora joan, baina nahiko intuitiboki ere ulergarria dugu, azken finean delta A bera dugu, A eragilea bera, minus kantitate bat, minus zenbaki bat. Orduan, trukatzaileekin lotutako ezaugarriak ez ditugu era horretan aldatzen. Hau da daukagun lehenengo puntua.
Bigarrena ondorengoa dugu. Edozein C eragile bat izan da, C eragilea eta bere adjuntuaren biderkaduraren batezbestekoa beti da 0 baino handiagoa edo berdin 0. Eta aldrebes, C-ren adjuntua bider C-ren batezbestekoa 0 baino handiagoa edo berdina izan behar du. Hemen, zer esanik ez, C ez da izan behar hermitikoa, horregatik jartzen dugu C-ren adjuntua hemen. Honetarako, kontuan hartu behar dugu ondorengo erlazioa. C-ren adjuntuaren adjuntoa dala C eragilea bera. Hau frogatzea ere nahiko simplea dugu. Eta hause dala jakinda, hementxe daukagun berdinketa hori betetzen dala frogatzea, benetan nahiko simplea dugu, ez? Esate baterako, hartuko dugu adierazpen hause. C eta C-ren adjuntuaren batezbestekoa, hau azken finean, batezbestekoa dago kalkulatuta uin funtzio batean, beraz, honen berdina izango dugu, bueno, hau bestaldera eramatean adjuntuarekin pasatzen da, C-ren adjuntua bider psi, C-ren adjuntua bider psi, eta hau, derrigorrez 0 baino handiago izan behar du. Azken finean bere adierazpen integrala jartzen badugu, hementxe daukagu C-ren adjuntua psiren gainean aplikatuta eta horren konplexu konjukatua, C-ren adjuntua psiren gainean aplikatuta eta honen konplexu konjukatua, guztiaren konplexu konjukatua, eta bestaldean, hau ez da balio absolutua, eta bestaldean daukagu C-ren adjuntua bider psi, guzti honen integrala dugu. Hementxe azken finean daukaguna, hause dugu C-ren adjuntua bider psi eta bere konplexu konjukatuen arteko biderkadura, bai? Orduan, hau bai dala C-ren adjuntua bider psiren moduloaren karratua diferentzia. Eta hause, zer esanik ez integren barruan dagoena, 0 baino handiagoa edo 0 denez, integrala 0 baino handiagoa edo 0 izan behar du. Hau, C bider C-ren adjuntua dagokionez. Bestea C adjuntua bider C egitean, antzeko prozedura egin dezakegu, eta kasu honetan bai izango genuken hemen C-ren adjuntua bider C. Orduan, C-ren adjuntua bestaldera pasatzerakoan, izango genuken C-ren adjuntuaren adjuntua. Eta orduan bai erabili beharko genuken hementxe esandako ezaugarri hori, eta kasu horretan geratuko litzaigukeen, C bider psi, biderko eskalara C bider psi. Berriro ere gauza bera izango genuken, eta baita 0 baino handiagoa izango du. Bueno, hause dugu bigarren ezaugarria. Joan gaitezen hirugarren batera, eta hortxe hasiko gara frogapen propioarekin, non aurreko bi puntu horiek erabiliko ditugu. Bueno, eramango dugu hause gora, eta hirugarren puntuarekin. Hirugarren puntu honetan, hasiko gara gure C eragile batekin, definituko dugu C eragile bat, eta C eragile hori izango dugu delta A gehi I lambda delta B. Hause dugu definituko dugun C eragilea. Bueno, lambda hori edozein zenbaki erreala dugu. Era horretan definitzen dugu C eragilea. Eta, erraz ikus dezakezunez, eragile horren adjuntoa batura dugu, beraz adjuntuen batura egin behar dugu, delta haren adjuntoa hermitikoa da, bera dugu, hemen zenbaki konplexu bat dugunez orduan izango dugu minus I, lambda zenbaki erreala da, beraz berdin geratzen zaigu, bider delta B, den adjuntoa delta B duguna. Beraz, hau ez da adjuntoa, ez da barkatu hermitikoa, diferentea dugu, eta oraintxe egingo duguna, bigarren puntua aplikatuko dugu. Non C bider C-ren adjuntua 0 baino handiagoa dugun
frogatu egin dugula. Orduan, egingo dugu hementxe C-ren eragilea bider C-ren adjuntuaren batezbestekoa jarriko dugu. Bueno, ea hasiko gara. Orduan, hementxe egingo duguna izango da C-ren ordez jarriko dugu daukagun adierazpena delta A gehi I lambda delta B. Hau da, dugu C-ren adjuntua berdina, baina minus I lambda. Vale. Eta guzti honen batezbestekoa da kalkulatu nahi duguna. Ea ba, egingo dugu barroko guztien biderkadurak. Kontuz hemen, hau, naiz eta batuketa kenduren arteko biderkadura izan, eta ematen du jar dezakegula lehenengoaren karratua minus bigarrenaren karratua, baina hori ez da horrela, zeren eta gerta daitekelako A eta B trukakorrak izatea. Orduan, A eta B trukakorrak badira, bai egin daitekela hori, baina bestela ez. Orduan, patxada sartu dezagun eta egingo dugu hementxe agertzen diren, biderkaketa honetan agertzen diren termino guztiak kontutan hartuko ditugu. Hasiko gara hau bider hau, beraz dugu delta A-ren karratua, hau dugu lehena, gero dugu hau bider bestea, minus I lambda delta A bider delta B, bigarrena bider lehena, gehi I lambda delta B delta A, eta gero dugu besteak minus, plus, geratzen zaigu, lambda karratu delta B-ren eragilearen karratua. Guzti honen batezbestekoa da egin behar duguna. Bueno, hementxe dugu baturaren batezbestekoa, kenketak agertzen dira. Baturaren batezbestekoa da batezbestekoen batura. Orduan, horretarako, separatuko ditugu, hementxe agertzen diren termino guztiak. Delta A karratuaren batezbestekoa. Hauxe dugu lehena. Gero, hausek elkartuko ditugu, hementxe jarriko dugu minus I lambda delta A bider delta B, ze I lambda bi hauek biderkatzen ari denez, minus delta B bider delta A. Minus I lambda dago biderkatzen guzti honen batezbestekoa. Konstantean batezbestekoa atera dezakegu, batezbestekotik atera dezakegu. Eta gero, azkenik geratzen zaiguna da lambda karratu delta B-ren karratuaren batezbestekoa. Bueno, alde batetik, kontuan hartu behar ditugun gauza diferenteak. Hau, esate baterako, hementxe daukagun ekarpena, hasiko gara lehenengoarekin. Delta A-ren karratuaren batezbestekoa. Hori zer da? Hori da A-ren ziurgabetasunaren, hori da definizioa, delta A-ren karratua dugu. Hartzen badugu delta A-ren definizioa, A-ren ziurgabetasunaren definizioa, karratua, hementxe daukagunaren berdina dugu. Hau da, A, bere batezbestekoaren karratua. Hori dugu delta karratu. Gauza bera gertatzen zaigu honekin. Hementxe daukaguna da delta B-ren karratua. Hori alde batetik. Eta gero bestatetik, hementxe agertzen zaigun adierazpen hause dugu beste trukatzailea, ez da delta A eta delta B-ren arteko trukatzailea. Delta A eta delta B-ren arteko trukatzailea. Eta lehenengo puntuan definitu dugun bezala, hau A eta B-ren arteko trukatzaileen berdina dugu. Bueno, beraz, hementxe geratzen zaigun adierazpena, ondorengo forman adieraz dezakegu. A-ren ziurgabetasunaren karratua. Minus. I lambda. A eta B-ren arteko trukatzailea. Gehi lambda karratu delta B-ren karratu. Hau, definizioz, bigarren puntuan esan dugun bezala, izan behar da handiago berdin 0.
Zer egingo dugu? Oraintxe egingo duguna izango da, hementxe daukagun adierazpen guzti hause biderkatuko dugu, besteko honek, biderkatuko dugu delta B karratuarekin, biderkatuko dugu. Hau kantitate positiboa da, definizioz, karratu hause dugulako, eta mekoa erreala dugulako, eta orduan, egingo duguna izango da, horrekin biderkatu, eta lehenengo terminotik agertzen den ekarpena alde batean utziko dugu, eta beste biak, beste aldera eramango dugu. Orduan, geratzen zaiguna zera da, delta A, hau da, haren ziurgabetasunaren karratua, bider delta beren karratua, ze horrekin biderkatzen ari garelako, da handiago berdin, eta beste bi hauek beste aldera eramanez, geratzen zaiguna da I lambda A eta B arteko trukatzailea gehi, barkatu, hementxe ahaztu zait, biderkatu behar dugula delta B karratuarekin. Bai, delta B karratuarekin. Gehi lambda karratu, delta B karratu, bider delta B karratu. Bueno, hau da, geratzen zaigun adierazpena, ezberdinketa hori, eta ikusten baduzue eta goratzen baduzue hasieran genuen adierazpenaren antzekoa dugu, hementxe daukagu delta karratu, delta B karratu, beraz, da handiago berdin, hau. Hau, hementxe dagoena, ikus dezakegu, azken finean, da lambdaren funtzio bat bezala ikus dezakegu. Gauza bat, kantitate hause erreala da. Argi dago emekoa erreala dala. Hementxe agertzen da I zenbaki irudikari bat. Lambda hori erreala da. Beraz, gauza bat ahaztu zait hementxe jartzea, hau, batez besteko hause, hementxe agertzen den trukatzailea gauza bera gertatzen da honekin. Hau da, hementxe agertzen da den trukatzaile hori, batez bestekoa, trukatzaile horren batez bestekoa da kontutan hartu behar duguna, bai? Bueno. Orduan, adierazpen honetara heldu gara, hau ikus dezakegu lambdaren funtzio bat bezala, non hementxe agertzen den funtzioa erreala den, eta hause erreala izateko ezinbestekoa da, hau bera irudikari purua izatea. Beraz, beste frogapen bat usten dizuet egiteko nahiko erraza da, honen batez bestekoa A eta Bren batez bestekoa edo zein funtzio baten eginda, hau da izan behar du irudikari purua. Horretarako kontutan hartu behar dugu A eta B hermitikoak direla, nola ez. Eta orduan hementxe daukagu lambdaren funtzio bat. Edozein lambda baterako, kantitate hause hori baino handiagoa izan behar du. Beraz, egingo duguna izango da, kantitate honen zein landarako dugu F-ren minimoa. Hori da kalkulatu beharko duguna. Orduan, helburua da, zein landarako dugun minimoa, F-ren minimoa zein den, beraz, horretarako egin behar duguna da, hause. Oso simplea dugu hori egitea, bai? Beraz, dugu I, A eta Bren batez bestekoa, bider delta bere karratua, gehi bi lambda delta beren karratua, bider delta beren karratua. Beraz, hau da 0 izan behar dana, eta egin behar duguna da, hemetik askatu behar dugu zein den lambdaren balioa, non hause betetzen den. Beraz, hori oso simple, lehenengo delta B karratu eta delta B karratu simplifikatu ditzakegu hemetik, eta, jazta, lambdaren balioa da berdin minus I zati bi, eta goian geratzen zaigu A
eta beren arteko trukatzailearen batez bestekoa zati delta B en karratua. Bueno, hause dugu landaren balio non hause minimoa egiten den. Orduan, ze egingo dugu? Gauza ja, badaukagu ja eginda. Egingo duguna izango da, hemen daukagun F landa hori, adierazpen honetan, ordezkatuko dugu lortu dugun landaren balio horrekin. Eta badakigu balio horretarako, hau betetzen bada, beste edozein landarako ere beteko dala. Eta hause egiten baduzue, lortuko duzue lehen eta proposaturiko adierazpena hori dana, Heisenbergen ziurgabetasun printzipio orokortua. Hau da, delta aren karratua, bider delta beren karratua, izan behar duela handiagoa berdin, minus. Bat zati lau, A, eta beren arteko trukatzaileen batez bestekoen, lehenengo batez bestekoa kalkulatu, karratua. Hause dugu oso erabilgarria dugun Heisenbergen edo ziurgatasunen printzipioa edozein A eta B eragietarako. Zer esanik ez, A-ren ordez X jartzen badugu eta B-ren ordez P jartzen baduzue, ezaguna den adierazpena lortuko duzue, ez? Hasierako adierazpen delta X bide delta P handiago berdin H barra zati B hori oso erraza dugu. Horretarako ere, kontutan hartu, X eta P-ren arteko trukatzailearekin ordezkatu beharko genukeen, ordezkatu behar dugu hemen. Eta beste edozein eragileekin egin behar dugu gauza bera. Orduan, zein da beharrezkoa den baldintza A eta B magnitudea zehaztasun osoz neurtu alizateko? Bueno, A eta B trukakorrak izatea. A eta B trukakorrak badira, beste aurreko puntuan ere aipatu genuen bezala, orduan, A eta B-ren aldi bereko autofuntzioak aurkitu egin ditzakegu. Eta egoera horietan, zer esanik ez, A eta B zehaztasun osoz neurtu egin ditzakegu. Orduan, beste era batean, konfirmatzen ari gara ateratako puntu hori ez, nola bi magnitude trukakorrak izan da, orduan autofuntzioen oinarri berdinak aurkitu ditzakegula. Bueno,